Ordezkaritzaren arabera, Rafa Sainz de Rozas da, diputatuen kongresurako Elkarrekin Podemosen hautagaia Gipuzkoatik, zerrendan bigarrena da. Sainz de Rozas jauna, egunon, eh? Egunon, zemoz. Utsi dazu ezer baino lehen galdetzen, zergatik egin duzon jauzi hau, zezu zuzenbidek penaleko irakaslea zara, Arartekoaren aholkulari taldean egin duzu lan azkeneko urte luze hauetan, eta orain politikarako jauzi hau politika unerik nahi balima da zakarrenetako batean dagoen honetan, ez? Izan ere horregatik beharrezkoa delako zentzu pizka bat sartzea, ardura pizka bat sartzea eta nondiko beto zuzenbideak ematen dizun kultura politikotik, baina ni ibili naiz nire karrera profesionalaren lehengo 11 urtetan ibili nintzen abokatutzan, gero Donostiko zuzenbide fakultatean ibili nintzen beste 12 urte zuzenbide penala irakasten, zuzenbide penala eta espetxetako zuzenbideare, eta azkenengo 13 urteotan justizia arloa koordinatzen non eta artekoan. Beraz, izan da zuzenbidearen praktika, zuzenbidearen inguruko ikerketa, eta gero hori guztia erabiltzea zertarako eta politika publikoen ebaluaketa modu arrazional batean, hau da zuzenbideak ematen digun tresnarekin. Ba orain hori lege gintzan gauzatzea nik uste dut baduela bere koherentzia. Ez dakit gero zer egingo dugun. 2016ko hauteskundetan lehen indar izan zinetelako dagokizu hauteskunde elkarrezketa hoe ekitea, inkesten arabera ordea orain Unidas Podemosek diputatu asko galdu ditzake. Hori esan dute orain arte, goratu beharra dago azkenengo hauteskundeetan inkestek esaten zutela Podemos hirugarren lekuan egongo zela, eta gero bi bider sortatu zen, izan zen lehenengo postuan geratu zela, eta nik azpimarratuko nituzke gauzabi, alde batetik beren boska erabaki gabe dauden pertsonen porzentaia handia, 40 ingurukoa dena, eta beste alde batetik joera azkenengo egunotan gorantza doala. Beraz, gure lehiakide guztiak errespetatuz, guk pentsatzen dugu berreskuratu egingo dugula lehenengo postua eta emaitzak lehenengo aldian bezain onak izango direla. Poltsa hondia da, egia da, boto erabaki gabe duten personen aitzura batean zizikerketa zentroak emandako datuen arabera, baina poltsa horretan iruditzen zaizue ezkerreko boto emale potentziala dagoela bereziki edo... Poltsa horretan eta Euskadiri dagokionaz, kontuen hartuko nukena izango zen Euskal biztanleek adierazten dutenean zen olako koalizioak ikusi nahi dituzte Munkloan, ze argi dago ja garai hauetarako hitzarmenak lortu behar izango direla, eta hitzarmen hauen osaketari buruz galdetzen zaienean hemengo gehiena, baina gehiengo zabal batek esaten du sozialistak eta Podemosen arteko ituna edo eratutako gobernu bat ikusi nahi izango zutela. Horrek espero arazi egiten digu horren arabera boska ingo dutela. Atzo Lander Martinezek mezu bat nabarmendu zuen bereziki, eskuimuturreko gobernurik ez, baina ez da PSOE eta Ciudadanosen arteko beste bat ere. Alberri berak ezetz esan izan du orain arte Alderri Sozialistarekin ituna egiteari, ikusten duzu ala ere hor badagoela itun baterako arriskua edo aukera Podemosek mezu hori zabaltzeko? Arriskua baino gehiago, balitekeena eta gertagarriena kontuan hartuta Abalos ministroak berak esan duena, beren joera horixe izango zen sozialisten ez guztien, baina sozialisten nik esango nuke gehiengo baten joera izango zen Ciudadanosekin ituna egitea, eta adierazgarriak izan dira ministroaren adierazpenak. Rivera jaunak ipintzen dituen betoei dagokienez ikusi besterik ez dago bere historian zehar zenbat gauza izan dira beltz gaur eta bihar zuri. Beraz, horren arabera argi dago zer espero dezakegun. Koalizioa egin eta Unidas Podemos gobernuan sartzea derrigorrezko baldintza izango litzateke zuen botoak jaso nahi dituen presidentearentzat, edo kanpotik babesteko prest egongo zinatekete azkeneko hilabetetan bezala? Horretarako formulak egon daitezke. Gu pentsatzen dugu ezinbesteko izango zen Podemos gobernuan egotea eta gure sostengoa izateko baldintzak ipiniko genituzke. Guk ez dugu inolako zorrik, ez dugu inor inon ere
jesarri behar, beraz askatasun osoz jardungo du alde batetik gure baldintzak ipintzeko eta baldintza horien azabetetzearen arabera erabakitzeko gobernuan gauden edo oposizioan. Espainiako konstituzioa bihurtu duzue hauteskunde programarako ardatza, berme hitza maiz aipatu duzue proposamenak luzatzeko orduan zergatik? Zergatik, hiru mailatan urratzen ari delako eta askotan esaten denean involuzio demokratikoaren aurrean gaudela eta noraino galtzen ari garen eskubide askatasunak, nire gustatzen zaidana da zuzenbidearen tresna erabiliz, kontuan hartzea zen nolako estatu daukagun, nola dagoen eratuta, nola dagoen antolatuta ikuspegi juridiko-politiko batetik. Eta da gizarte estatu bat, gizarte estatu demokratiko bat. Horrek esan nahi duena da jabetasun eskubidea, propietatearen kontzeptua, bere erabilera sozialerako beti abiatuta eta zuzenduta egon behar dela. Eta neurri horretan, erabilera sozial edo ongizaterako zerbitzatzen ez badu propietateak, orduan mugatu egin behar dela. Hori da konstituzioak esaten duena, besterik ez. Edo demokratikoa denean, esaten dugunean, boteren arteko berizketa, askatasunak, eskubideak aintzat hartzea eta ez azkenengo urteotan ikusi dugun atzerako joera, adibidez, hori guztia. Esaten dugunean duintasuna, askatasuna, berdintasuna gure elkarbizitzaren ardatzak direla, horiek berma ditzan baldintza material bat eduki behar du. Dela langileen eskubideak, dela etxebizitzarako eskubidea, dela pentsioen inguruan ipintzen diren oinarriak, hori guztia dago konstituzioan. Horregatik esaten dugu, gu benetako konstituzionalistak dira, eta gauza hori defendatzen dituenak dira konstituzionalistak, ez bandera baten inguruan dantza egiten dutenek. Ez dizute hala ere nola baiteko ez dakit, ezin egon bat sortzen, despiste bat sortu dezakelako konstituzionaren aldeko berme horrek eta berme horren eskariak eta konstituzionaren defensa horrek Euskadin? Kontuan hartu beharra da, konstituzioa defendatzeak esan nahi duela konstituzioa aldatu al izatea. Konstituzioak berak aurreikusten duelako, bera beharrezkoak diren kontsentsuen arabera eta kontsentsu horiek lortuz bere aldatzea eta aldatu egin beharra dagoela pentsatzen dugu. Bai lurralde antolaketari dagokionez, baita askatasuna eta berdintasuna egia izan daitezen euskarri materialak bermatzeko ere. Azken orduetan ikusi dugu kontzertu ekonomikoaren inguruan berriz ere Jaurlaritzaren partetik kezka bat, ikusita eskuzaldatzea espero duen lau transferentzien inguruko akordiorik ez dela izten eta hor itxuraz badago sakoneko desadostasun bat, nola ari zarete jarraitzen negoziazio hau? Gauza bi esango nituzke horren inguruan. Adetik nire uste seriotasun handi sartzen ari dela Erkoreka sailburua eta nik onena opa dioz ikulizi izan dut serioski hartzen duela eta beren aldarrikapena aipatu dituzun lau transferentzia hori daukienez sostengatuen behar dela eta hori da horren inguruan esan behar dudana. Hori esan da, esango dut baita ere pena bat dela bere alderdiak horren inguruan daukan politika. Azken batean da gu bagoaz Madrilera hainbat transferentzia edo hainbat inbertsio lotzeko eta horren truke emango diogu sustengu legegintza bati kontuan hartu gabe noraino hori ongarria izango ote zaigun Euskadin. Eta orduan esatea, ez Euskadirako gauza ekarriko ditugu Madrilen emango dugun sustengoaren truke, ez du aintzat hartzen euskal gizarteak nire ustez, eta begirune osoz, esaten dut, errespetu gehiago behar duen, ze gure gizarteak daukan heldutasun demokratikoa, heldutasun politikoak esan nahi du, jendeak konturatu egiten da Madrilen, egiten dela egintzaren arabea, hobeto edo gaizkiago biziko direla. Eta orduan eskatzen dutena da Madrilen sostengatu nahi duzun edo sostengatzen ez duzun lege gintza edo lege bat edo dekretu bat dena delakoa izan behar duela lege horrek erangingo dituen ondorioak onak edo txarrak ote diren Euskadirako eta ez hori sostengatzearen truke atera al dituzun inbertsioen arabera.
Lana eta ekonomia arloko puntuei dagokienez, 34 orduko lanastea proposatu duzue, soldata murrizketarik gabe egingo litzateke. Enpresak aldaketa hori euren gain hartzeko moduan ikusten dituzu? Bai, gupentsatzen dugu baietz alde batetik. Kontuan hartu beharra dagoela eraginkortasun laborala, hori hobeagotu egin behar dela, beste alde batetik asko hobeto aprobetxatu behar dela hemengo gaitasuna gauzak hobeto egiteko. Guk aintzat hartzen ditugun enpresak dira beren gestio eskemetan, beren giza baliabideak modu eraginkorrean erabiltzen dituzten enpresak, eta hemen Euskal Herrian ditugu gure ustez adibideik onenak. Bestalde batetik kontuan hartu beharra dago lana banandu egin behar dela. Askotan kontziliazioari buruz hitz egiten da, hortik feminismotik asko daukagu ikasteko, eta orduan lanaldia murriztu daitekela esaten dugunean, azken baten planteatzen ari garena eraginkortasunaren inguruan esan dudanaz aparte da belaunaldien arteko itun bat atera behar dela. Ezin da gertatu gaur gertatzen ari dena, ordu estrak sartuz ari esatzen ari direla belaunaldi batzuk, beste batzuek prekaritate utzean bizi direla, horrek azkenean gure gizartean lortu behar den egonkortasuna eta bardintasunaren kalterako izaten da. Beraz, horren inguruan hausnarketa bat planteatu nahi du eta mai gainean daukagun hausnarketa bada. Nola zigortu soldata arrakala? Zezuek gizon eta emakumeen arteko soldata arrakala, soldata diferentzia hori zigortzeko proposamena egin duzue, ze aldaketa hor? Hor aldaketak sartu behar dira alde batetik jendea kontzientziatuz. Eta hori nire ustez liderra izateko eta politikari bat orain politika gintzan lehen dabiz esatzen ari zenean, zehatzen ari nahiz aplikatzen nire bizitza osoan zehar lidergoaren inguruan ikusi dudana. Eta hor, bitxu, jendeari nire ustez politika gintzen ere esan behar zaio agian erosoenak ez diren gauzak, eta asko kritikatu egiten dugu ze arrakala hori, eta baina jendeari esaten dizunean eske uko egin behar diozu, igual irabazten duzun horren zati bati guztiok berdinagoak izan gaitezen. Ze guztioi guztien zaiguna da esatea ez zuk zure ekin datuko zara, eta gero igokuko zaio zure ondoan lagoen lankide emakume horri, ba, igoko zaio, eta ba ez, oza, filosofiak enpresetan azpitik, oinarritik hasi beharra dago. Esan ez zu gizonezkoek uko egin behar diotela eukidezak? Gizonezkoek uko egin behar diogu gure privilegio askori, eta hori nik badakit igual popularrena ez dela izango, baina benetan feminismoa ardatz bezala hartu nahi badugu zeharka bidean, modu transversalean, kontuan hartu behar dugun gauza bada, oza, gizonezkoak hoize da, oza, gure privilegioi uko egin behar diogula. Hori esan da, baita ere egia da, ezin dela onartu, batez ere ez beko mailan, baina goi mailan, enpresa askotan baita administrazioan ere, gertatzen den gauza bada, ba, ikusten badituzu gizonezkoen portzentaiak eta emakumezkoen portzentaiak eta erkatu egiten baduzu enpresa horretan edo administrazio horretan dagoen talentoarekin eta gaitasunarekin, ez dago inolako koherentziarik, eta horrekin bukatu egin beharra dago. Pentsioen arloan kezka nagusi bat dago, eusteko moduko alden gaurko sistema. Bai, eta sostengarritasunaren inguruan nire ustez demagogia handia eginda. Kontuan hartu beharra dugu, orain daukagun legea 1985koa da, eta gero Toledo Itauna sinatu egin zen 10 urte geroago, beti ere filosofia batekin murriztu egin behar zela, kontuan hartuta bizitzako esperokizuna gero eta luzeagoa zela. Legealdiaren azken txampan Toledoko ituna aipatu dugunez, askoren arabera akordia urruti etzegoenean, Toledoko itunetik adostasunik gabe altza zineten alderdiak eta zuei leporatu zizueten gainerakoek hauteskunde interesengatik hasierako jarrera maksimalistetara itzultzea. Alderabez izan zen, alderantziz, guztiz alderantziz izan zen, guk argi eta garbi esan genuen alde batez sostengarritasun faktoreak ezin zela onartu.
eta adibidez EAJak egin zuena izan zen, bueno, horren kontra zegoen, baina egin zuena izan zen atzeratzea 2023-erako edo hori aplikatzea esan zuten. Guk esaten genuena zen, eske filosofia aldatu inberra dago, sostengarria da baldin eta alde batetik gehienez kotizatzeko dagoen kopurua kendu egiten bada. Gaur egun kotizatzeko adibidez dagoen gehienezko oinarria 3500 eurotan dago. Hori zergatik? Hori kendu behar izango zen, eta orduan sostengarritasuna bermatzeko hor egongo ziren diru sarreak handiagoak izango ziren. Bestalde batetik kontizazioen inguruko maula eta maila zerga mailan dauen mailak behar duen ikuskaritza indarrestatu egin behar izango zen. Horretarako guk aurkeztu egin genituen neurri zehatzak, eta orduan esan genuen horren arabera egiten ezaretena da plan pribatuak sostengatzea. Hau da, filosofia aldatzen ari zarete, eta ezin da zigortu jendea gero eta gehiago bizi eta horregatik zigortzea. Hori zen gure filosofia hasiera batetik. Beraz, akusazio hori alde batetik ez dauka inolako oinarri errealik, eta nahiko injustua da, ze justu aipatu dituen bi faktore hauek sartu nahi zituztenek izan zuten azkenengo momentuan bultzatu nahi izan zuten, eta guk naiz eta hauteskundeetako kaltegarri izan zitekeela, ze guk pagenikien akusazio hauek jasoko genituzkela, guk erabaki genuen arduratsua izateagatik. Ze, azken baten, pensionistek aldarrikatzen dutena hoize data. Unidas Podemosek fortuna handiei, bankuei eta enpresa handiei zerga handiagoak ezarren nahi dizkiezu, zertan dira fiskalitatean egin nahi dituzen aldaketa horiek? Aldaketa horiek kontuan hartzen dute, azkenengo hamarkada hauetan, ekonomia finantzierak izan duen gorakadak, neurri handi batean, horren atzean dagoena da fiskalitatearen inguruan dituen abantailak. Beraz, ikuspegi kapitalista razional batetik abantaila bagehiago badu. Dirua erabiltzea ezer ekoiztu gabe, baina bakarri maila finantzieroan bajokatzearen eta ikusi ditu zenbat sarraski egiten diren, ba, bueno, esaten bazaio norbaiti bitxuz, eta egin gehiago aterako duzu, ezer ekoiztu gabe, baina maila finantzieroan, ba, eta hori da, hain irabazgarri izan ez dadin ipini nahi dugun neurria. Horregatik bankuek orain arte jaso duten diru publikoak itzultzen hasi dezaten, guk itzularaz egin nahi diegu, eta beren etekin, ekonomia finantzierotik ateratzen dituzten etekin horiek ez benetako maileguak egiten dutenean, jendeak behar duenean zeozer ekoizteko eta ongizate komunerako lan egiteko, orduan ez, baina ekonomia finantzieroaren inguruan etekinak ateratzeko aditzen direnean, orduan bai zergak ipiniko genituzke. Azken baten, kontzeptua da ekonomia ongizate komunaren zerbitzupean ipintzea. Kezkatzen zaitu Euskaltelen erroa Euskal Autonomia Erkidegotik ateratzeak? Kezkatzen gaitu bai. Bai Euskaltelen, baita merkatuaren ekonomiaren arabera, logika horri eutziz, inolako kontrolik gabeko fondoek izatea, ze ikusi egin dugu, zenolako ondorioak izan ditun. Gaurra agertzen dira adierazpen batzuta Tapia sailburuak esan orain arte izan duten politika atzera egingo dutela, ze orain arte egin dutena izan da akzioak saltzea edo aziorik gabe geratzea, orain planteatzen duena da kontrolpean eukini duela. Azken baten, kontrola ez da, ze gaur egun globalizatutako mundu batean kontrola ez da hemen, ez dakit non izatea, hombre, normala da nahiago izatea, hemen izatea, baina kontua da ze helburu sozialetarako kontuan hartzea. Hasieran aipatu dugu, zun ondik zatozen, zuzenbidetik zazuzela, zuzenbide penaleko irakasle arartekoarekin urteetan lan egindakoa. Ez dakit azken orduotan iritsi den albiste horren inguruan egin duzun balorazorik, Auzitegi Nazionalean irailean hasiko da hainbat abokaturen eta herrira jaikia diet etxerateko ordezkarien kontrako makroepaiketa, dena eta da goiburu horrenpean etaren espetxe fronteko kide izatea leporatuta. Ez dakit zer esan horretaz,
pertsonalki ukitzen nauen gauza bat delako, alde batetik auziperatuta dauden pertsona batzu pertsonalki ezagutzen ditudalako, eta urteotan zehar, bai unibertsitatean, baita politika publikoen ebaluazioaren nire zereinean ikusi al izan dudalako beren zintxotasuna, ikusi al izan dudalako nola aritu izan diren dela psikologia arloan, dela medikuntza arloan, dela abokatutza arloan, eta hori dela eta duela bost urte sinatu nuen manifestu bat, etzen kasunetan, baina logika berari eusten zion beste manifestu bat, herriko tabernen manifestua, esanez, gauza bi esaten genituen, alde batetik, oso txarto zegoela, ez dela egia dana eta zela, eta ikuspegi penal demokratiko baten ikuspegitik, dana aldrebes eginda zegoela, eta orduan esaten genuen, balore hauetatik, instrukzio hau kritikatu egiten dugu, eta aldi berean eskatzen dugu eta talde terroristaren desagertzea. Ba, eta nirekin batera sinatu egin zuen, ba, abokatuen elkargoko dekanoa edo Oñatiko zuzenbideko soziologiaren nazioarteko institutuaren zuzendaria dinot, ospe hundiko jurista batzuek. Ba, duela astebete ateran induten paperetan Oke Diarioan esanez, el número 2 de Podemos por Gipuzkoa firmó hace 5 años un manifiesto de apoyo a ETA. O sea, justu, ETAren existentziaren kontrako manifestua zena, baina aldi berean valor demokratikoak defendatuz, bihurtu egiten da Podemosen kontrako kampaina mediatiko honetan horrelako titular batean, ezta? Ba, nik uste dut horrekin ja esan behar dudana esan da dago. Rafa Sáenz de Rozas, diputatuen kongresurako, elkarrekin Podemoseko autagaia, Gipuzkoan zerren...